Martxelo, nueva temporada y nuevos retos, supongo, para el equipo Xatica. Buenos días, Jorge. Comenzamos esta temporada como todos los años, con mucha ilusión, nuestro cuarto año como equipo. Con todas las ganas y de comenzar esto ya, con un poco el nerviosismo que es lo que supone, la primera carrera, pero bien, con ilusión. Hace buen día, a diferencia del año pasado, que hacía un día malísimo aquí, y esperemos que todo salga bien, que todo el mundo disfrute, que esa es la idea. ¿Qué objetivos os planteáis? ¿Objetivo? Pues tampoco vamos con un objetivo claro de querer ganar todo, ni eso, al final somos realistas y intentamos hacer lo mejor posible y que sobre la marcha, no, nada en concreto. La temporada cada vez tiene más días de competición, cada vez más citas a marcar. El año pasado esta, por ejemplo, no estaba para aficionadas. Poco a poco al final el calendario va ampliando y hay que ir ampliando y reforzando el equipo. Sí, nosotros, nuestro calendario, por ejemplo, ya ha crecido. Nuestro calendario es más amplio a lo que ha sido los otros años. Cada vez vamos sumando más pruebas, cada vez hay más pruebas. Eso al final fomenta el ciclismo, sobre todo el ciclismo para las chicas, que en realidad sí que tienen un calendario en relación a los chicos bastante menor, ¿no? Así que al final, contentos con lo que se nos plantea. Una carrera más normal, entre comillas, en función de una Copa España, por ejemplo, que es la segunda prueba, sí que se nos hacía un poco violento comenzar con otros años con una Copa España como se trata en Hoja y tener esta como la primera nos viene bien. Beno, Lur, denboraldi berria eta berriz ere helburu berriak finkatzeko unea iritsi da eta erronka berriei aurre egiteko momentua. Nola aurre egiten diozu denboraldiari? Bai, gogotsu, ez? Azkenen, berriro denboraldikin hasteko eta hoi ilusio handiz, azkenen, ekipoare, orokorren oso oso gogotsu gaude eta, hoxe, ilusio handiz hartzen dugu. Pausuz pausu, aurten errepideari bakarrik begira egongo zara, ez duzu neguko denboraldirik egin eta supongo, erronka gero eta handiagoak hartzeko asmoa. Bai, ikusiko da, azkenen, denboraldik edo jarriko du bakoitza bere tokin, baino hoxe azkenen beharrezkoa dana edo ilusioa edo garrantzitsuena dana, ez, aukeu, así que, ikusiko da eta, denbora jarriko du bakoitza, bere tokin. Nola dago taldea denboraldi berri honi begira? Bai, aurrez esan bezala, gogotsu, gero, ez dakigu oraindio, ze mailatan egongo gea, baina, denboraldi hasiera da, así que joango gea pausoz pauso urratsak ematen. Zein da zure helburu pertsonala? Betikoa, ez, urtez urte hobetzen jotea, orduan, gustatuko zitzaiten aurten ere, beste pausotxo bat ematea. Zorte on, Lur. Eskerrik asko. Arene, beste denboraldi bat, eta ja hirugarren urtea afizionatutan, bada garaia aurrera pausoak ematen joateko. Bai, iaz egia esan ere Atleti banon suerte ona eduki, eta temporada hau ilusio eta gogo gehiokin hartzen dugu, eta ber nola hasten gean. Nola planteatzen duzuen denboraldia taldean? Egia esan hori zuk esan duzun bezala aurrera pausoak emateko, aurre ikusten deu, talde bezala, ondo jokatzeko eta ber gauza politiak irtetzen dien. Talde handia zarete neskak izateko, beraz, aukera asko jorratu ahalko dituzue urtean zehar. Bai, nik uste taktika ezberdin asko egin daizkeula eta, talde lan on bat burutu, eta ber nola izaten dan. Pausoz pauso, ze erronka pertsonala jarri duzu aurtengorako, si akaso lehian sartzen? Nik uste lehian sartzeko oraindik lan asko egin beharra dauketela aurretik, así que, lehenengo pauso bezala, disfrutatzea eta batez ere ikastea. Zorte. Eskerrik asko.